Mundu mailako gerra intimo eta latz baten beste behin zeure buruari biziran diozunez. Bengoz erabaki duzu zauden lekuan geratzea, zure ametsen eraiste neurtuari ekitea, zuk horren beste denboran eta horren bestekoak fanez, gordeak ez duela zuk uste adina balio nartzea. Zezu beti bizi izan zara, behin-behineko egoera baten, aukerako azirudien etengabeko nora ez baten. Etzen ulanai onaino iritsi, baino beste inora ere ez. Zalantzarekin etengabeko pertsekuzio baten ies egiten dio zunetan jarraitzen duzun horren artean zabiltza itzalarrotz baten jabe, ez zara bestek uste dutena, agian zeuk uste duzuna ere ez. Denborarekin oraindik ez zura bihurtu zen honez gero ez. Zeure aukeren gainetik amestu behar izan zenuen, irtera zen zulo
Neure buruaz beste bat egitea, beste bat egitea.